Ongi etorri txorien sasoi honean saiora, gaur gatza eta txokolatea protagonista izango diren tarte honetara. Horrekin batera kontu Zigorriturrietaren berriketak ez, gehiago. Zer? Gatza eta piperra. Eta kontu pila bat. Aldarte hona. Bai, humorea. Jaione, orkestu programa. Osa pila bat, beti bezala, txorien, Jaione, txorien, Nere eskutik gaur, errezeta izango dena da, honako hau, erroskillak, baina ez nola nahiko erroskillak, txokolate erroskillak izango die, bere anisa puntuarekin, ukituarekin eta gatzapur batekin. Ez ditu sekula jan txokolatezkoan. Mundialak die, benetan. Eta amaieran, guzti honi, buelta bat emateko eta biribiltzeko nola ez, txokolate bat ingo du, txokolatea esaten dena kikaran hartzekoa dena, eta hori ere gatzakin lagunduta izango da, orduan beste puntu bat emango diogu. Zenbat gatz gaur, ez? Gatza, gozoa, gazia gozoa horri biliko ga, Oreka bilatzea da, hemen, koxka, baina, bilatuko du. Seguro baietz. Zun honi bilizar. Gu gatza, añanako gatze haranean izan ginen, eta, gatz kontuak horregatik gaur horren beste, eta beretan merezi duen bizita bat, baina hori ikusiko dituzue gero bideo batzuk, zer ikusi genuen, zer dastatu genuen, eta zuentzako esperientzi bikaina. Ederki, osagaiak aurkeztera noa, lehenengo eta behin, erroskillantzako, hemen beti esaten da ez, erroskillak behar duen irine eman behartzaioela edo hartzen duna. Honekin behintzat ez da gehiago behar. Benetan, neurria hori jarri ezkero? Hori, orea ongi lantzen da. Orduan, alde batetik dauzkegu, 3 arrautza. 150 gramo azukrea kasu hontan integrala daukegu. Jarraian, hemen txorrotada eder bat anisa. 50 mililitro jartzen du hor errezetategian, baina ausarki. Honi hola indet, alde-aldea. 70 mililitro olioa, aukeran kiloreana edo bestela, honako olibarena, baina benti ere pixkat esaten dena azidotasunen edo murritzagoa dena. Aukeran kilore olioa edo oliba olioa, beti ere azidotasun urrikoa, 0,4 edo bitarte hortan. Esnea 30 mililitro, bikarbonato edo bestela arrotzailea 16 gramo, 500 gramo gozogintzako irin, eta 3 koiakara da eder kakao hautsa. Orduan, hori lantza izango da, eta gero hemen daukegu frijitzeko olioa, eta kontuz, laranjan azala hemendik atera, eta honekin frijituko du, bertan. Eta gero, hemen azukra birrineztatzeko. Orea kakauzko izango da, baina lara ere gero kakautik pasako dituz. Osa, gainetik ez doa kakao. Ez, azukretik. Betikoa. Betiko izango zen. Betiko erroskilla. Lanean astean noa, esan bezala, hemen 3 arrautza hauek raskatu eta azukreakin arrotza izango da volumenean edo tamainan bikoizten den arte gutxienez. Erroskillak aipatuta, gehienok etxean noizbait erroskillak dastatu seguru inditugula, eta egin ere, nik uste badala errezeta bat, etxe gehienetan eiten zala. Azkenean, ore ezberdina zeindako borobiltxo batzuk izaten dira, normal, arrotua, baina badaude baita mota ezberdinetakoak, ostoreakin egiten diena baita ere, ojaltratuak esango zienak, eta frigituta ero labean egin aldiena. Gainetik beti estalki bat izaten da, klasikoa azukretik pasatzea, baina, San Blas roskillak ero hitz egiten ditugunean, badakizu hor glas antzeko olako kapa zuri bat eramaten dutela, eta, nik uste dut, hau dela, etxe guztietako ezagunak anisa beti izaten da beraien lagungarri normalean, beti anis zapore izaten dute, eta roskillak egiten die, toki guztietan, peninsulan, esaten dute peninsulan irekiziela, erromatarrak ero zabaldu zituztela, mundu guztira irekiziena, eta hor, erroskilla mota bat, ze erroskilla nietzako erroskilla badi, orea, azkenean da, bada, holan pixkat bizkotxoan holan xamurragoa, izango zen, da marketing oso kanpaina hona izan zutena, donutzak. Donutza ere, frigituta doa, orea esan dezagun dela, ez da hain trinkoa, roskillana moduan, baina azkenean, forma, frigituta eikeana ere, eramana izan alda, baina, hor, zineman da zema publizidade eman zitzaien donutzei. Donuta da Berlina. Baina, azkenean hor, osai batzuk aldatuta eta hori, baina oinarrizkoak berdinak izaten dituzte, Eta donutzak, espezie batzuk botatzen zaizkio, zapore berezi hori izateko,
Baina hor marketing kanpaina ona izan zuten, lauzta. Hor, lehen jankien pelikula guztietan donutza jaten hartzen zan hor bai beti. Bueno, polizi bat ipat, ez? Horre, ja, polizik hartu eta irik olako kaja eta donuz jatenan, eserita eta donutza jaten. Pom, pom, Eta pom. Simpson darrak. Baina, bueno, guk roskillak asko bat zeitugu, monjekin. Monjakin ere, hor badago, Clarisen monjen liburu bat, beraien gozogintzakoa, oso interesgarria, dula 25-20 urte atera zutena, eta dira konbentu ezberdinetako errezetak aterata, eta hor, monjakindako gozoak nik uste dut mundu guztian egoten direla ezberdinak, eta tartean, gure donutzak. Eta nondik horren beste gozo nola egiten dituzte monjak? Jenti eskontzen danean, hori klasiko handi bat izaten zen baita, eguraldi hona eskatzeko zer egiten zen, dozena bat arrautza monjai eraben. Abai. Hori, ni beti entzun izan dut, honei Clarisako dozena bat arrautza gaina, 13 arrautzetako dozena bat izan behar. Hori eraman eskero, urrengo honean, eskontza bazen nukan, eguraldi hona. Hoiz izaten da, 13. apostolungatik. Auskalo. Auskalo. Ba, okezen zurik. Ez. Zure aburuz. Ez, nire buruz, ez. Baina beti, espada, 13 hobeto, 12 baino. Bueno, alde batetik, arraututa, hori da, beste alde batetik. Esaten dena, alde batetik dauzkegu likidoak, Bai. eta beste batetik lehorrak. Lehorrak. Hori da, azukrea hor gehitu du, baina beharrezkoa zen hori Bai. ongi arrotzeko eta. Lehorrak, irina, kakaoa, arrotzaia, eta gure gaurko izarra. Gatza. Hau gaina, gero, ez bada ongi disolbatzen horra harrapatuko ie, txaka. Eta hori bai dela, puntazo bat. Hori askotan olako, txokolatetan da, olako alde bat koska egiten duzunero, no? Crunch, buah. Hau, crunch baino gehiago ere bada, ikusgarria. Hau, kraz. Ikusgarria? Bueno, ikusi nahi dut, ba? Aber, ba? Guazen. Ainana da. Jaione, gaur hemen arnaz hartzen dut horrela eta itxaso ondoan nagoela ematen du. Hau da, kresalu zaina, baina ez, Kristina, ainanako gatza lanera etorri gara. Hori da. Ze toki polita. Eta historikoa, noiztik ekoizten da hemen gatza? 7 urte daramagu gatza ekoizten. Ostra, munduan badago zerbait horrelako zaharra? Esan dezakegu munduko gatz fabriko aktibo zaharrena garela bintze bertan. Eta hemen, ainanan, zegatik, nundik ataltzen da, iturburua, zer? Izan genuen itxaso bat, oin dela 200 milioi urte, lurrazpian dago gatza, eta fenomeno bat daukago, diapiro bat, eta iturburu kasiak ditugu. Nahi dezu probatu? Bai, hau da, hemengo gura hau, ja, gatzak? Hori da, iturburuak antzen goian daude, eta ubide hauen bitartez, bideratzen dugu. Sartu behatza, dazta hau, gazter iruditzen zaizu. Ostra! Hau itxaso baino, desente gaziagoa da, baina gozua da, zaporea ona dauka. Bertan dago koska pizkatza bat, itxasorekin alderatu 7 bider gaziagoa da, baina zapore asko finagoa eta gozoagoa, azken finean gazia izan arren, ez da? Litroko zenbat, gramo? 250 gramo. Urretzuria, eta bueno, ainanako, esaten dugu, ia munduko gatzi kontinentaleko bat dela purotasuna. Itxaso zahar bat, kontaminazio gabea, mineralez, oligoelementoz betea, era naturalean eta artisaurian ekoiztuta, eta bueno, txuria eta birdira dauka, gero aztertuko dugu, inolako tratamendu kimikorik gabe. Guztia eskuz egin da. Bai, iritsi ginen kostata, hori bai hor, anekdotatxoa daukagu gure kotxian, ez da izan, nabigatzaileak eta nola, sartu gehen junginean sartzera ainana, eta asko, segun zeizkuntzatan, einerik ez daukate. Eta hori sartzen, da batean gatzaga ikusi genduen, da esan, hau izango da. Sartu eta lehintzerantza junginen, da eskerrak alako baten konturatu ginela, eta buelta eman, eta ainanan bukatu gendun, eta benetan, ikusten zu hor lehenengo irudietan, ikusten da dana, hango irudia daukaguna guk, ainan eta zitzi ditu, dana, balkoi horiek txuri-txuriak dana gatzakin. Hori da, produzitzen azten dinean. Oin, gu egon ginenean, hor, maiatza bukara neguan, ez da olakorik. Ez dute gatzik ginen, horratik ikusten da dena marroia. Horratik ikusten da marroia. Baina, toki ikusgarria. Bai, txapo.
Earki, hemen, eskerrik asko. Patxarra edo anisa kasu hontan, txorrota da eder bat, hau norberaren gustura. Bada jendea ere alkola saiesteagatik edo aziak botatzen dizkiona, anisa aziak. Anisa aziak, bai. Nela humatzu patxaranak inin zuten. Esan zuten, patxarana anisak iniken da, bueno. Eta esan oso goxua zuten. A ver, patxarana, ez? Amate joloko... Bueno, beste puntxu bat. Olioa eta esnea. Bueno, behin, likidoak gehitutakoan, buelta batzuk eman, eta hoain garrantzitsua da hemen lehorrak edo solidoak baetzea, bai? Bai, denak ondo, pinportarik eziteko, eta gaina denak nazita. Bai, gatza egi esan alik eta gehien, bai, orduan esan deuna olako kraskatako gutxi izango ditu, baina puntxu horri izango du. Seguro, baietz. Bale, listo. Ni hemen, honekin astean noa. Vale. Bueno, roskillak aipatuta, holako simple, batze aldera zerbait. Gurpillakin batu alditu roskillak. Batu esan nahi dezu alderatu, konparatu. Ero izketa gai moduan, gurpillak hartzia. Ez? Batzuk esate dute, suarekin batera gizakiaren aurkikuntza handienetakoa, ez? Aurkikuntza, sorkuntza. Sorkuntza hori da, bai, hori... Aurkitin zuten? Ez, sua aurkitu, bapaten etorri zen kanpotik, hori irudikatzen da, baina gurpila sortu, ez? Ezan izango lan bapatian suaiz bat erori eta hortik nahi gabe enbor horrek harri batzukin marruskadura bat sortu zen eta borobil bat sortu eta hor... Bai, gehi esango dizut, malderrekan ez barkatu, baztanen sortu zen gurpila. Ze hor errotagilek esan izan digu marmolezko lako gurpil formako hauek, errota moitzekoak, beraiek, bai, hori da, botatzen zituela eta beraiek joaten ziela beraka. Hortik etorriko da, seguruenik, hortik etorriko da, bueno, seguro, basajaunak ero gentilek tartean egongo ziela, baina, bueno, horre esaten da, historiak esaten da, Mesopotamian, horre neolitiko aroan ero hor asmatu zutena, eta lehenengoa esan izan gurpil moduan baizik, eta gehiago izan zen, zeramika ero bustina lantzeko erabilizala, ez? Aurkitu direna lehenengo. Eta gero bai hasi zirela, pixkat ikusi zutela, horrekin gurdiak ero egin, erabili adaz bat hartu, eta horiek sartu, eta animalien bitartez mugitzeko, ez? Eta azkenean gurpilak hori dauka, ez? Beti lurrarekin kontaktuan dagoen oinarri batero dago, eta ez dago marruskadurarik. Hau da, bueltaka doa eta ez da hor... Horretik doa errez mugitzen nahi da. Ulertzen zait, ez? Nik uste dut ulertzen da. Bai, ez dela irristatu behar. Ez da irristatu, hori da. Bera bakarrik, buelta horrekin, aurrera doala, eta, bueno, garai hartan izango zen, hori gero zabalduko zen, suposatzen dut, jendia hasiko zala batera eta bestera gurtikin da juten, ikusiko zuten, da bakoitzak bere ganatu zuten. Izan ezik, Amerikako herrialde, Amerikan ezagutzen, horrela, gurpil moduan, naiz eta, horre, bueno, esate dute, ez dakite, terrenoagatik, ero euskatelako animalia hundiak han tiraiteko gurditatik, ero. Naiz eta, bueno, Espainiarrak ero ara iritsi zirenean, zeukaten jolas batean, joku batean, horako ustai antzeko batero, baina gurpil moduan ez zutela erabiltzen, ez zan erabiltzen Ameriketan. Bakizu irudi batzuk ikusi izan ditotela futbola adibidez, nola jolaste zuen, hori da pelota bat. Baina gero izaten zituen paretan horman, hori da, eta gerrikin. Gerrikin, gorputzaren atal ezberdinekin, eskuak eta zitzien erabili, hankak eta gerrikin da. Sartu, gerrikin sartu behar zen, nolako punk. Baina ez zutela erabiltzen gurpil moduan. Bai, jolasean erabiltzen zutela, baina ez zuten erabiltzen gurpil moduan. Orduan, bueno, bere lantzen zituztela eta hori, baina jolasteko. Ze gauzek. Bueno, gaur egun gurpilak kotxeak ez dauzkate, repustuko egintzat. Nola ez zigor. Gaur egun kotxe askok, repustuko gurpilik ez dute ekartzen. Lehen hasi ziren, hau, juguetezkoa ekartzen aurrena. Txiki hoi. Ez du nahi zertako, laro gira, jomarra zuan, txur. Eta oin ja kotxe askok, ez, eta nik ez da izati dan hori, ero nahi eta nahi ez guruari deitze du behar izateko, bide bazterren ez geratzeko zu aldatzen, ero. Eman informazioa ongi. Gurpilan ordez ze kit? Kit, hori kit, antipintxaso, solako kit bat ekartzen dizute,
Osea, zulatuen kontrako lako kit bat, baina... Bizikletan ez alda hola izaten. Bizikletan lehen ematen zen kamara, ez da gizeak izerda. Gaur egun zer di, holako kapsula batzuk, psst, ez? Ez dut eraten ezer. Guk ez dugu eramaten ezer. Badaukatea likido bat barruan, eta likido horrek zuloa egiten bada, momentu batean, likido horrek da kautxoa modukoa, likido horrek zuloa tapatu egiten du, eta lehortu egiten da, eta segi aurrera, haize pixkatek altzen duzu, baina espada osoa zuloa hundia, aurrera. Ez gutxietxi, aurrera penak eta holako. Ez. Baina, gu gure garaian, baginan, gure kuadrian pentsa zea postua, gure kotxe mundu eta asko gustatu izan zaigu. Horrekin pikeak eta ez dakitzen, baina gure pikea ziren, ea no gurpil bat aldatu lehenago. Eta postuak itxen genitxun, da ez dakit, igual, gehi jutenean, baina ez dakit 2 minutu eta piko ero 3 minutuan rekorrezken duen utzi, Hartu, venga, sartu katua, bueno, lehenengo askatu, katua sartu baino lehenago, askatu bigundu. Hartu, katua, pam, atera, sartu berriak, lotu pixkat, jetxi, eta gero lotu topera. Eta, oso denbora gutxi, enaiz akordu zenbat denbora niten du, baina oso gutxi. Fernando Alonso, hemen, zure ekiporako, Fernando ez da bella, Carlos Sainz. Igual dio. Junior, hori da, hori, Ferrari hori da. Bueno, honekin ze gainera jumar dugu berriro, jaione. Bai, segundu txiki bat. Hemen, behin, olako mi batekin edo olako koiara batekin dena bildu deunen, esku esartu eta pixkat gehiago landu. Askori gabe ikusten den bezala itxatxiken da. Ez izan beldurrik. Hemen ikusiko duzuen bezala olio apur bat dauket. Eskuk bertan igurtzi eta bola bat ingo deu, bai? Gero geruza txiki bat emateko. Baina, bueno, ikusiko duzu. Eta oskaiura dago gero? Oskaiura pausatzea, bai. Bale, guk ingo duguna ikusiko dugu, berez, gatza lortzeko zeinan prozesua. Bueno, Kristina, hemen zer ari gara egiten orain? Ur gatzuna putxetatik hartzen eta larrainak betetzen ari gara. Trukoa, oineko behatz potoloa. Normalean oinitzik egiten zalako. Hori da neurria. Potola tapatzen danean, hori da. Horren beste janeikua, hori zaten da. Hori da. Gaur egun botak erabiltze ditugu, higienea eta sanitatea dela eta baina ohitura zera zen. Gutxi gara bera, holako, ez da egit, gutxitxio, ez? Hori da. Eta gero, beharko da, eguraldi hona, lehen eta ben, haizea, eguzkia. Hori da, maiatzetik aurrera hasten garaiko izan, eguzkiak, haizea, berindarrenarekin, ura lurruntzen hasten da, eta 8-12 ordu pasastean bapatian, dirdira bat ikusten da. Bertan sartzen dira gatzaileak zu daukazun arrabola horrekin, eta hasten dira irabiatzen. Zertarako? Hori da, oso ondo, mugimendu biribilak egiten, ur guztiak temperatura berdina ardezan, eta holan, lehenengo gatza sortuko da, 4-6 ordu pasastean, izugarrizko gauza ederra sortzen da larrain. Gatz oial fin batzuk hasten dira dantzatzen, eixiarekin, estaltzen dute plataforma guztia eta papatian gatz loreak, eskatak sortzen dira. Eta nola, hori da gaina presiatuena, ez? Hemengoa zuen altxorra, altxorra gatza, baina hori hobena. Nola ateratzen da hori? Hori gainean geratzen den geruza bat izango da, ez? Hori da, bapatian, gero dastaketa egin dugu eta aztertuko dugu, baina flotatzen gelditzen da eta jaso behar dugu flotatzen duen bitartean bestela, jausten da eta galtzen dugu momentua zehatza izan behar da. Eta bertan dago gatzaileen jakituria. Eguzkiak eta haizeak lan egin, baina gatzaileak beharrezkoa dira hemen ere. Jarraitu berretik, zuzenketa bat, lehen, esan dut horri izan ginela, maiatza bukaran ez, martxo bukaran, barkatu. Izan zinen? Bai, hor, martxo bukaran izan ginen, behira nun gauden, baina, badauka zentzua, segero ikusiko zuen beste bideo batean, zer esaten da. Eta hor, azkenean ikusi duzu horra txurrakin olako mendixka hori gatzana, hori, marroia zegoen, hori da, gatza batu iten dute, eta marroia zegoen kanpotik Saharako are hori etorrezan eta hori. Olako estalki bat egin zion, eta negosan pixkat garbitzen, baina barruan zegoena zen, beraien altxor zuria. Hau beltza da, Hau beltza. Beltza ez, marroiska. Bueno, baina bere altxorra. Ikusi duzen bezala, eskuk oliotan igurtzita, bere alaxen biltzen da, eta egizan molda erraxagoa bihurtzen da, bai, orduan. Plastiko filma moztu du, eta bildu, eta hozkaiura doa, 2 orduz gutxinez pausatzea. Jak? Eta horrek gorputza
gero zer oso gogor geratuko da? Ez ikusiko ez. Bai, gutxi bakarrik. Gurinik eta ez daukan ez da hori honek gorputz ez du lan asko hartuko. Ez, baina ikusiko duzu, benetan oso molda erresa izango zaigu. Roskillak egiteko, ez? Borobil gure roskillak egiteko. Bueno, gurpila eta hitz egiten on gara, eta gurpila datoz gurdi eta biletik, gurdi errepidea, biribil forma, ez? Erderaz, rueda dator latinezko rotatik. Eta rota esan da, zer datorkigu? Baserri ingurun rotadora. Rotabatorra, eta gure inguruan agrieta zan. Euban gugaren tokian, kilometro batera agrian planta o fabrika eroan zegoen, da nik dituzte, olako gailuak, baserriko tresneria, traktoreak eta biek, eta tartean zegoen agrieta, eta gure familia erdia agrian lehen, guk beti agrieta ditu dio. Eta, bueno, zeinek ez du, erabili hori, lurra arrotzeko, ez? Ez dakit, urte batzuk izango dituzunak, garai batean laiak ezagutuko zituzten, gurdikin, idikin da horre ibiliko ziren, baina gure sasoiko, gure generaziokoak gaur egun oraindik, pues, rota bat horra, eta horrekin lurra arrotu. Roskillak. Ikusi duzu bezala. Esku kapur bat olioarekin igurtzi, puskatxo bat hartu, borobil formain, eta gero luzatu pixkatxo iso forma eman, eta gero borobildu. Bada jendea, onako forma ematen diona. Txoin, hemen ere indezakegu. Bia, ikusi. Hola, esan genezake? Bai, baina niri borobile gehiago gustatzen zait. Bai, eta badaude bestatzuk, baina izena bezberdina, makilla bakarrik. Txandrios, Nafarroan die txandrios. Eta hori azkenean berdina da. Bai. Bai, apixkat ez da izerbaiten aldatzen da, ez da neurrin baten ero, baina bestela die hori, luzenkak. Bai, osagaietan aldaketatxo bat badau, eta gero jateko testuran bai. Haik die, kraska. Bai. Osa, ondo inda, lehorra horatzen. Ez, haik die txandrios, benetako txandrioak. Hori, bueno, badaude, hemen roskilletan, Madrilen eroiten dituzte batzuk, nola ditzen die, bagas o roskillas bagas eta die, azukre gabez, ez simple-simpleak, eta ero bestia, larrikaz, eta ero, ez da izan, dila azukretan, glas azukretan bilduta. Lako, ezberdintasun badao, eta bata simple-simplea, ez azukretik ez, zan dezagun, merkera, ero lan, herri xeena zana, eta ero zeuden, glas azukretik pasatakoak, eta ere izena zen, olako antzeko zerbait pixkate alderatzen zen. Bueno, rota bat horrekin bueltatuta, oin, badago tendentzi bat, eta horre, eta herri saldeen da, Nafarroan da, ari dira ja, nekazari batzuk lehengora bueltatzen. Hau da, ekologikoan lan egiten, baina baita, berriro ere, hartu eta beraien baratzetan, rota bat horrak, eta esan dezagun, tresneria mekaniko guzti hau atera, eta lehen bezala, idikin, saldikin, astoekin da lurra lantzen. Bale, horrek ez daki badakizun, baino dauke muin bat, helburu bat. Eta esaten da adibidez, animalin, gorozkik, bertan gelditzen diela, eta horrek onura ematen diola lurrari. Bai, bueno. Hau adibidez... Zenba gorozkin horren horreko gauaz? Asko ez, baino, hau argudiatzeko, baino nekazarik, esaten dure, hori ez dela Venezuela. Gorozki simaurra zer da, urte bat gutxinez behar du. Horre ontzen bada, gu beti simaurrak hartzen dute, jartzen du, eta egin da, ez da izu, netxean berdin jenga, pilatzen juteza eta juteza zarra erabiltzen juten, atzekaldien geratzen. Urte bete gutxinez. Tapauta eta... Eta badakizu garai baten hori, traktoreka bateko, gurdi batek edo, dirue baliozula? Simaurrak? Simaurrak. Hombre, baina normala. Ai, bota, zergatik. Hombre, horrek gaur egun ongarriak ordaintze ditugu, ez? Garai baten ere bai. Horregatik, ze hori izan, ongarri hori zuk erabiliko ez zenuena, gero. Egia da, guri ekartzen digunak, berak behiak eta dauzka, haragitako eta hori, eta gero, baina baratzerik ez dauka. Orduan, hauen satza ditzen dugu, satzak eta hartu, eta gero guri ekartzen dizkiu, eta guri ematen dizkiu. Guri, norbaitek eskatzen baina, baina normalean gu gara beraien onduan, Ramonen onduan bizi ganak, eta guri ematen dio, dan osaba guztik eta erabiltzen du.
baina berak ez duelako erabiltzen. Bera baratzea izango bazuen, karo, bazuk hori ezingo zendu zure baratzean erabili. Ez, baino esan hori da, baino... Horregatik, kobratzu, ez dakit ziur. Lementzat diru eitxe zuen. Nik enuen ezautzen da, eta hori Hernanira etorren ziren bizitzen da, hemen inguruetan daiten dana, batzutan, eta oin gero eta gehiago ikusten dana, urarekin eroan hasitakoa, eta hori hartuta mangerakin zelaietan da botatzen dana, eta bueno, zai, erra goten dana esan behar da. Eta noski, hori euri iten dunen ezin da, euri inbar dunen ezin da, oso ongi konsultatu behar da, eguraldia. Gurean beti izan da, satza guk guk dauzkaun tokitik baratzera, beti karratilan erun behar da. Eta ni bartzen naiz, ni beti osaba goten zanan, tio goten zan, da zigor, hemen 8 karratilak da, han 12, han eta ja, hartu eta banatuta, ez da batetik bestera 5 metro ero, eta ero hartu, eta zabaldu danean, da. Eta ero hartu, eta ero pasatu behar dut, batorra, eta dana. Zu denatako balio zen jondik. Ni hola, lan fisikoak asko gustatzen zitzaizkian, gustu ebiltzen itzen hortan. Ni holako saltza dana, izan da. Saltza guzitako perrexia o gatza? Gatza. Mañanako bezala. Kristina, ni gazta lehiaketetan egon naiz zagardo lehiaketetan probatzen, katatzaile moduan, janari guztiekin, baina gatzana sekula ez dute. Hori eskaintzen duzu hemen? Bai, nobedade daukagu bisita bat gatz dastaketarekin, eta jendeari izugarri gustatzen zaio. Berez, lehenbiziko pausua izango da kolorea aztertzea. Baitugu hemen iturbruko gatza, gatz loreak edo eskatak eta gatz fina. Zuk ze uste duzu, ze kolorea dauka gatz honek? Zuria. Zuria? Grisaldera pixka? Grisaldera, depende, hemen espertuek esaten digute, adituek, ainanako gatza zuri distiratzua dela. Kolorea naturala da. Grisagoa, zuriagoa dirudiarren, esaten digute zuri distiratzua. Ikusten dugu eskatak, nahiko distiratzua direla, ezta? Bai. Normalian gatz industrialak ez dira zuriak, eta fluorarekin garbitzen dituzte txuriagoak izateko, eta gainera saporea ona ez denez, azukrea botatzen dira. Diferentzia nabarmena igual, merkatuan den gatz lorekin eskatekin, bat hartzen balin baduzu eskuetan, ikusiko duzu, forma. Beitu, hauek laminak dira. Hau da, gure diferentzia garrantzitsuna merkatuan. Nork egin du lamina honek? Eguzkiak, haizeak eta katzileak. Bai, zeolako haundiak? Hori da. Bakoitzak bere forma, bere tamaina dauka, eta ikutzen baldin baduzu, kimenaren bitartez, zonalde bat laua da, haizearekin kontaktuan egon dena, berriz bestea, aletxoak ikusten ditu gurarekin. Orduan, urrengo gunean jatetxe batera zoazenean eta katz lore bat gainen jartzen dutenean, bere forma dela eta jakingo duzu. Artizagoa dela edo industriala. Normalian gatz dastaketa egiten da, behatz potolo hartu, engainaren erdialdera eraman, presionatu eta sentitu. Kasi egin dugu zertarako erabiltzen dugun bakoitza. Iturburoko gatza, eguneroko gatza, sukaldatzen ari garen bitartean. Berriz eskatauek beti platerra maituta zergatik. Gainea motatzen dien horiek, bisualki politia da eta kontxeta. Hori da, estetikoki guztia sentitzea eta gero azkenean gora berak izerituko ditugu janariarekin batera. Eta ero gatz fina dago, eguneroko, ero gisatuan dago. Hori da, gisatuetan erabiltzeko, gozo gintzan, osera beharria. Eta behitu, eta hemen dago gure jatorria, iturburuetako ur gatzuna, baina askoz kontzentratuagoa, gudetan zer 260 gramutara. Eta hemen, erabiliezakegu, labian sartu baino lehen, eta kostra krokante bat sortu, edo sukaldatu ostean behitu zer gertatzen zaigun. Botatzen dugu gatza, eta papatian, gatza sortzen da, hori da. Hau da, momentuan sortuko den gatza. Oso interesgarria baino, segundu txiki bat. Hemen, olioa berotzen jarrita daukegu, ez deuna nahi da oso beroa, azken finen gaineko geruza hori kurruskari gelditu eta barrukoare ez litzekelako ongingo, baina, bera, hor konfitatzeko, hemen gaurko berezitasuna hau da, laranja azala honi gehitzea, orduan honek emango jo zapore, puntu txiki bat, gehigarri txiki bat. Nik bai egiten dudana, roskiak egiten ditu denean bai, olioa zaporestatu. Bota diosune olioa? Bai. Roskillai,
egiten duena, sartzen dut bertara laranja salbatzu, Bai, horratik. eta frigitu ditut, eta hori bada beste teknik batzuk egiten dutena, ez? Eta oli hori, ja baita laranja zaporearekin. Hoi da, Ematen baina diozu. bueno. Hemen beste datu garrantzitsua, txiki bat, papera, sukaldeko papera, bai? Olioa xurgatzeko, behin gure erroskiak hemen frigitu ditunen, nola antzemango du, noiz eman buelta, irikiten die, batipa zartagin olio desente jarri du lako, baino alata guztiz ere ez dielako urperatuko. Kazo baten jarriko bagenu olioa urperatu ingo die, eta hauek goraka iotzen dien momentu da buelta mateko garaie. Hemen ez die gora ingo, baina ikusiko du nola irikitzen dien desente, bai? Arrakalak ingo zaizkela, orduan buelta eman. Hor sartzen die, lanean hasiko ziren, bota dizkiogun arrotzailea, eta esan genduen legunean, arrotzailea kimikoa da, hau erabiltzen duguna kimikoa da, eta horra azkenian da, bikarbonatoa gehi klemor tartar deitzen dena holako hauz bat, nazten dute, eta horiek daukate berezitasun hori beroarekin egiten du dituztela burbuiak sortu eta pustu egiten dute sartzen digun bizkotxo bat, ero kasu honetan erroskillak. Bale, bueno, ni hori da, gora hilo da, buelta emango diot. Ze dastaketa hain dezu? Hori, interesgarria, nik sekula, bitu, hori esan behar esan nien, bitu horregoan jaioneri esango diot, etortzeko lako, pixkanaka aditu haiten aiza dasteketetan, eta gatzana, eta ezberditazuna zeuden, beretan, eta ainanako gatza, badauka, zaporea, ez da gatza bakarrik, zerbait gehiago bada. Eta gero dauzkate, hemen kukan, hau izan zen kaiena, pipermina daukana, baina berakasduna, Proventzako belarrak, eta, lan hona ikena idea. Euskal Herrian, zein lehintzen zein ainanan, baina oso produktu interesgarriak, eta egunero erabiltzen ditugunak, eta nik uste garrantzia dela etxean ere, produktu hau gatz onak erabiltzea kozinatzeko. Ez dauka zekusirik. Ez da horre finduak eta ez daukate, Sanio, zure partez, gustatzen zaizula handia, jaion ere gustatzen zaio, Sanio. Bai, hau nik etxean erabiltzen dut, oso nada. Bikain, hemen txen. Frigitzen. Datu txiki bat, okerraz baldiman abil, ainanak aina Euskal Herriri batipat inguru horri asko eman dio, garai hartan errepidekin zielako bertatik. Oso, sare bat nintzen. Bai, hori izan zen, hor, hasieran, eta gero ez du kontatzen, baina, izatetik, munduan zaharrenetakoa, esplotazio zaharrena, espada, hor zenbat pertsona egon ziren lanean, eta 1950 utzi egin, ekarri zuten hasi ziren beste gatza eta ateratzen, orduan hor 200 pertsona lan egitetik, pertsona bat geratzera. Pertsona bakarra egon zen, han zeuden ia dena galdu egin zen, eta zen lan egin duten hor berreskuratzen hori dena, eta oraindik zenbat daukaten berreskuratzeko. Guk oraindik hemen dauzkago, lehen zer izan zan hau, eta gaur egun pixkanaka ari gara, baina hau dena zeuen erorita dena erorita zegoen, hori 1980 hamarkadan pertsona bakarra, eta beraz euskan ez da izen batolako terrazadero funtzionamendun, berak egiten zuen bakarrik, eta, hartu zutenean hori dena, eta, horre egin duten lana ikusgarria benetan, eta oso interesgarria. Eta, hemen askotan aipatu duna, garai baten gatzak ze garrantzi zeukan, eta, salarioa horti datarrola, garai batean, salariun erromatarren ordaintzeko gatza erabiltzen zala. Eta gatza zeukanak aberastasuna zeukan, ez du gastu behar, garai batean, janariak eta mantentzeko eta gatzak erabiltzen zala, ez bakarrik saboria emateko, baizik eta gehiago, garrantzi gehiago zeukan, mantene luzarako, neguan ero, ez zeneukanean haragia ero, izateko hor, gorde eta gatzetan. Eta gu gaur egun gozo gintzarako ere, gatza, hori erikasi du. Erabiltzen dela, aldarrikatzen. Bai. Hauek indie, ez dakit, zuganaino iristen den laranja azalaren usaie. Bai. Erra. Eta detaile txikia dira, baina loko detaile txikia jaione, ematen diote beste ikutu bat. Eta, detailea ikusi zazue, erakutsiko dizu oin, ainanako altxor handiena eta presiatuena. Goi mailako sukaldarintzako bakarrik gordatzen dutena. Ikusi. Honez aparte, gure produktu behar da presiatuena dira, udan zehar, ubiden azpian sortzen diren estalaktita hauek. Gatz txusoak dira.
Bakoitzak bere forma, tamaina eta produktu oso preziatuena da. Eta nola erabiltzen da, ero, nola? Hemen sukaldari famotuek show bat egiten dute, eta raiatzen dute. Nahi baldin baduzu, gonbiatzen zaitu, txokolatin horren gainean, raiatuko dugu, eta zera, probatuko dugu. Zer egiten zaizun. Txokolatia berako zua da, baina honek altzatu egiten dio zaporea eta ondu egiten du, Hori da. Hori da sukaldarek esaten dugu. Nainano gogatzak ez du gazitzen baizik eta janariaren zaporea indartzen, gogortzen. Martxoan hortik ibili zinen. Osongi, garai hontan jakitja. Osongi, eskerrik asko. Bueno, guk hemen gure erroskila guzia frijitu bitu kantitatea teatzea, Bai, pila bat. Bai, normale. Eta gero, bitu, nik izan dudana da, orea hartu eta izozgailuan. Sobra gehiek ikusi hartu eta aspertu egitea, eta hartu bola bildu filmakin, oskailuan sartu, izozgailuan, oskailuan egun batzuk, eta gero beste baten, atera izozgailutik eta berdin inalda, Bueno, hemen ez da gehiok abitzen, Tontorraia dagoeneko... Eta honen komplementu perfektua zein izango zan hau jatzeko jaione? Txokolatea. Txokoltea? Zokoltea. Kafesnean ginez? Zokolte bereziteko. Hemen, esnea 800 mililitro dauzkegu, bai? Jarriko du apur bat berotzen. Bai. Ekipo guztian dakoen badozu, ez? Bai, litro bat guztira. Hemen dauket 800 mililitro esne eta hemen 200 gramo esne kondentsatua. Hau izango da gozoa edo gozo puntua azukre hori emango diona. Kakao hautsa, hemen bosko jarada batzutan olakoak egertatzei ez, mingainetra batzen da, hori da garuna, azkar di joala eta mingainek ez diola jarraitzen. Ni txorienekin ikasi nuen, idaztean ni goilarakadak idazten dituen, da ez, koilarakadak dira. Baina hori, horako itxura txarra bauzko. Esne gehituko diogu eta jarraian, harto almidoia gehituko diogu loditzeko, esan zigor. Kakao hautza zan, esan txokolatea etxeko diren prestaki horiek, ez, kakaoa, mikatza, hori da. Azukre gabe, ez ez? Ez, 5 nitun lau gehitu dizkiot, gero ikusten baldin bat geixo beharko dula, gehituko diot, bai? Orduan hemen, harto almidoia, hemen gutxi gora bera 2 koilaratxo dauzket, gehitu eta hau disolbatzen joango naiz, oandiken esnean nahiko hotza da, hola, bai? Hor putze emateko. Hoi da. Hor, batzuk egiten dute, irinakin ere bai, hau, inalda, nahi izan ez. Bueno, gluten free. Ja, bai. Gluten free. Hori litro bat denentzako, hau erdibana, 50-50. Bai, venga, ba. Bueno, vale. Bueno, gurpilak eta aldatzeko bat ibili gaena, hilo bat daukatoen karneta ataratzen, eta legunean, testak egiten nahi ziren, zenbat test egin ote dituen, daina, testa horiek aldrebesa ziren, teoriko ateatzeko ze, zeuden galdera batzuk, A, B, ero, C, irurak balio zutela. Horrazten ziren, eta detaile txiki bategatik, igual, B zan, baina ikusten zen du da, horri bili behar zan, ze gaiztua ziren, test batzuk, errezitxe ziren, eta nik zeinbat aldiz, egia da gaur egun, arautegia gauza batzuk aldatu egiten diela eta, baina gaur egun jarriko baliguk ere guri azterketa egiten, aprobatuko algo nuke. Eta ez bakarri teorikoa, praktiko ere. Zer? Egia da batzuk ikuste ditu, kalian gidatzen desatu. Amazun nun atarazu karneta. Bueno, hor beti baina gutak berdina esango dute. Tombolan eman diete. Bai, baina, ostra, ni goratzen naiz, nin pildura teorioko gari nion. Praktikoan ikusten nuen, baneki ondo apratuko nuela, baina aurrenekoan atera nuen teorikoa, baina ni teorikora benetan, hor trukorik ez dau. Testak eta Ez, barkatu. Liburu irakurri. Kasi, testakin. Bai, noski. Baina testak iteko lehenengo oinarri hon batekin, ikasin bardala, argi dago. Baina gero hori, trukoiek de... Ze gero testak azkenean gero azterketa jartzen zituztenak, zien guk iten genitun berdinak. Baina, inbarzana da hori, jakin A, B, C, zein zanuna. Bota. Gatza. Pixka, botako diogu, oida. Eta gatza hori txuleta batekin azpian. Ze, gatza azpian o txuleta azpian? Txuleta azpian, gatza gainean. Vale, ados. Gainetik. Hor bai, kruntx hori da...
Txoin, barkatu, honek eraman hau pentsatzera autoeskolako esan genezake sistema nola aldatu den edo berritu den, ez? Zuk esaten dezun garaiko testaiek, paperekoak ziren, eta hauek zuzentzeko irakaslek plantilla bat zukan gainean jartzen zala, eta terrat. Gaur egun dena digitala da, edo, ez, esan genezake, holako programak daude, berritzen dizuete, eta, beste gauza bada, automatikoki. Jutean testak egin atxetik gertzen zen dituen, hartzen zuen irakasleak gane autoeskolakoak, gainean plantilla jarri, hau gaizki, eta hau gaizki. Eta, katxi, letxe, eta, ostra, ez da gizem marzien, ez? Tal batian bi faio inen zen dituen, da bestian hiru, olako zerbait zan, baina honeko buruko mi, baina gero zehaskatasun emate izun, kotxi izateak. Eta gaur egun, txon, ainanera joan behar dugu, kotxia oina aipatu dugula, ainanera joan behar dugu, eta bertan, azken bideo dugu. Kristina, hor telebistan bestaldean dutenei, amua bota behar diegu. Hemen gatz zoragarria daukazu, baina hortaz gain askoz gehiago eskintzen duzuen bizitak eta zer daukazu? Guzti gonbidatzen diegu, etortzea, gerturatzea, bizitak idatuak iten ditugu egunero, bizitak gatz astaketarekin, iturburuak bizitatzen ditugu ere, eta familientzako plan ezin hobeak, tailer zientifikoak, eta baita gatz egilean tailer maiatzetik aurrera. Gatz sasoia hasiko dela, hasiko gara baitere, tailer hauek egiten umeek eta gurasoek, gatz egile bihurtzeko. Ni gaur nekatutan hau, espa batero zerbait entzun dut, hori zer da, no? Hori da, piletik aurrera, bizita amaitutakoan, guzti gonbidatzen digu oinak eskuak urgazitan sartzea erla jatzera, eta sala ezin hobea ustera. Gaur ezin da, apiletik aurrera. Piletik aurrera. Eskerrik asko benetan, placer bat izan da, eta etorreko gara, segur. Eskerrik asko, zuei etortzagatik. Beste bat arte. Ikusi. Txokolatea gelditua, buah! Perfecto, ni egia esan naiz oso lodi zaleola pixat, Uste holan, geruzatxo bat egiteko lan txurruari edo, kasuntan, roskillari. Eta hemen ogizarra, ogikozkor bat, honekin. Hori betiko klasiko handi bat izan. Eta roskillak, zesanik, ez? Honin zigor. Berdin jaion, oso ona. Hau da, programa bukatzeko eta agurtzeko modurik, unena, erra jaione. Eskerrik asko, zuei, prestatu txurroak etxean, ainanera gerturatu. Eta musu gazi bat hemendi denontzako, bihar arte.